eskolie hemen txotezan, gaur neure zie, bueno, gure zi da nien, hor txotezan eskolie. Bai, hori da bi pixuko etxe bat, da, bueno, hemen pisatzen dugu pixubi, bai, ez usatzen dugu indik, sartu itxeraz, pixubiko etxie, da, hori nireitek erosi zeuen, nik amala urten dukzela. Ordure torren gu familia itxe eta ama eta gu ona torren banandu genien eure geratu zeinan da gu ona. Bai, da hemen barriro haitxik ipini behar zen kortak eta habilitau, da nire nahi be pastore izen zen, hartzeina, da, bueno, hemen ezin ba, da, barriro bai pilo bat, sortzi ero bai bintzen, da beste aftalde bat egun ardikua, ero aukitxe ban anaiak, bueno, egun ardikua lehenko gotek ez, bai, horren ez da ingurera aukitxean. Ba, eserien, zelan da, horrek kromuok inde, horrek kromuok... Kromuok ite buelte muten? Bai, da, ba, txikola arazatutzi nabe, bai, te. Txikola? Txikola, ba, ezera, amantala finitean, zeroi, fini, zeroi, makilio ite handik, emun zeroi, kolpi eta... Ah, txikiletan? Txikiletan da. Ezera be, bai, horrek inde, zelan da, Ai, duzko zeekin? Bai, hori diabolu ero, zela zatute. Habe, bai, te. Ba, horako txea zerak. Bai, ba. Gauzan durik ez, ba, horri txek. Lehena hori zer zan ba, ingo moruen ez. Orduen errapagarro bitxuta horre danak eskuz, da, klaro, ingo moruen esan ibiltzen jenti, orduen oin horre errapa bat, bixer beste bat, orduen barruko errapi aldaketan basan, ba, hoxe, baina bestelan. Gu eskola joetik gintzen nien, da errapape, ba, azte guen inzoneko bat eta domekan beste bat, besteik zauen. Bai, nire amak eskolatik urten da zerakin jau nien, jostenik ez zirenela, bestela nahikoa delitzako. Erropa josten be, eta hola esen urten eben. Hemen hilitxe zan handra bat, bertaku, altzaku esan, baserri, josten da arregletan gauzak eta da aretsiaz lehenko, da gero arrasatea jonitzen. Bai, arrasatea kortik eztea. Ez zon bat hauenan korti eta Mundrauri barren goirun gure amaman aizta bat hauenan eskonde eta ara, bazkaiten da loiten azte guztien aneoten izan. Gero etxea. Neu egin dago, gondan nimen neu egin. Ia neu egin txerroko barik, da gondatxik inaz, gondanei, erein, eta da nagin bier, Nik ez nuken beste lagunik hemen, neskoke kriera ero horra hona, izona lanien zerrajeran, Salvador bezartu zen fabrikara, txitxo, ama euro urteak lanak endutzien, txitxo. Da bazora bai, burdexea eskartu gana eta eurretan be, zapatu duten ero, anai bixen hartien bota, Nor basutan, nire basutan, egurre, eta gero haik ekarteko, ekarren behar. Da egurre ekarri honetan zateketan. Hauntzen gauken da, hauntzen okelie, jaten geben. Eta hauntzen gara izaten dira? Da paskuetan bildotxa eta letxugie, hori orduen behar, jaten geben. Zan ahumak etxin eukiten gituen, ma sortzi bat hauntz eukiten gituen. Basuen egon mozien, ez? Basuen. Basuen, basuen, basuen. Atxien. Etxien. Atxien. Atxien. Bai, bai, fuen da nahi atxera. Han botoa bebai eta gantzako atxera bebai. Hauntzi topetan. Lan asko dauko hauntzek ero ez? Ez. Ez ez, basuen. Ez dauko. Ahumak inbituen zazoien, Txabo lan batero ikizketero, arraxe erretik etia. Beste lan, ez dauko. Eta gero zizatezan, saltzeko, ero ez nia bebai batu eta... Ez nire batu. Eskola fuen aurretik, fuen txabola, batu eguntze, ez nire karri txerako. Amakiko. Eta ez nia saltzeko, ero gero gaztaia etxeko, ero... Gaztaia etxeko. Zeuek etxien. Bai. Gaztai freskue? Gazta freskue txien. Ba horrek eskien, eskien etorte jatzun, ba ja lanik ezeukenak, eta janik ezeukenak, betxeik etxe etorte jatzun.
Eta txien, ba, emote dut zezun, ero oizati bat, ero urrengo egitean nuk etortu zeien nien bihertzateuen urde ise, dolakuk eskaketa dut zuen. Egun baten, gurien urte baten, txarreko mi hil zan. Txarreko mi hoi enterretan da itzela, torre zan egitean nuek. Zitutzi inizten hemen egitean nuek egoten, baina pasaran baten egote zien beti. Egonez, pasuen. Da txarreko milioi enterretan da betzela, aber txarreko milioi enterra, ba bere zilzala eta txarreko milioi. Ata txarreko milioi, gero nien txarreko milioi jateko, zuloti atata. Amabosti imeno lagazu itxi zan, hoxe, hartu du bai, lau bos bat, da kan hor gerra ostetxuen, hor duen, hoxe, eskaz amar, porque xote behar ez zeuen izten, guarra zoilek, errotan, da hartu eta akortana tia naukenik solteria etxen errebie da areke mexendetako mutiku eta hartu bai da zati bitzen da bat erlak gutxe itxun bastante berroiko matelo erlak da estixe da hartu nipin estixe geni bestioi da aldemen urtetan minikin ministu aldemen da gero hartu Eta hoxe azketa sekule hartu gero, bakarrean behar. Hago hoxe moro nintzen txupetan. Gugarrexekin hori abantza baina horretiko idulio betien. Untzileako muru baina trintzileak egiten ebiltu gintzen gabien. Zegupe? Bai, bai. Gu horretiko, hemen abantzi hazi horretiko, abeileetan gozen. Amazortzi urte, Konprentzitea egunak eta berrotala urtean eko, tamak, konprentzitea, afilia duzitxun. Bene bekoi? Jai. Eta dano trintxera gintzen? Da trintxera gintzen, eta gero ba... Ba nire aurreko kintxik ondia jasotako eukenen, gorrosean datik, guregasean datik, da txinga zen, da ba min, eta realia ezen, momentu alia zen, ba min etxingo zen, da eskintzen joa moiru. Baka porko jantzin aurrea, Gano, distrazote txegin joan etxiko eta eskineo bastarro guztiago. Gana guztiago kentut horreko ordunek jenti txarra egun eta. Ordun, zau kurtzek, amuru hainan. Han kurtzia hon lekuen, han kurtzia fintia hon lekuen. Banda horrezio fintena hon, milizian hon. Na, hau horrezio kurtzea honien, beste horreketik fintak kentut jena hon. Na, haik kentzea honien, Eta handa, menn zile behai, zinen, da. Horri, milzianak fendak kendut jena guen. Barri gorrezi fini. Gio barri, ero fendak ak kendu, dola bilzien. Den palditzua den. Gumutiko da, kurzta etxuen horreik. Ba, hori haitxe jaunea, ba, alaba, haitxe alaba biga zero bizitzen. Da, esan zian, haitxe jaunea, bizierrerotzi bombardi horrelako zer bat izango balitze, jun horra itxua bazterrea. Lehen hauen hemen eukurie, ba, sardiekin, zatza, etxe barru emitezan pilue. Gipuzko aldien da hori eukurie, ba, nahupe bai hori. Da, zantzen, zu horra eukua bazterrea joen, zazmordun atzekaldea. Etxi da, nahi, ustean, hortxe galtiko za bizirik eda, exatamente. Etorri zan, bombardi hue. Da hortxe etxin aurrekaldien, una etxetik eba zamat zango zu berretan bar metroa. Haien aurrekaldien zartu ban bombie. Da, etxek eizienak hemen, ba, oin aldatute da hori bet, eta zehat, abestia aldemeneko etxi botabanen erdi zerin gelitzena zen gurie, bon zemietako arleute. Eta, zehat, gailur bateaz, zer etxe bi, ba, taiatu zeraz, gailur bateaz. Bai, orduen emetik aldekue, jota altzau iban. Da beste igeltu zen, ba, zati bat zertute, bai, bastante oso ikur aldekue. Da, ikuan hau zen kortan, gu korti zaten zuzuk iku izangut zuzue. Da, emetik aldeko kuartu txiki baten, korta txiki baten hau zen, ez da, bigabi, ala irizko bat, ala igusko bit, bigabat hau zen. Harek, zatikun zituen, apurtu guztiz. Da, ganauek, Hau zen gure etxi aldea begira, ozera, horma begirotie, kuartoi gandi, de kuartoi emetik aldeo jauzi ziren da, ganau behizio kalitzu ziren bizirik kuartoi bitiarteetan.
Da zandoan naba, nik urte noan kanpoa, da mutikun kontu, boin koinetu duana, ba, ortsa bezinu, bestaldeko bezinu, da hainiketan, zerien da, banoi eta hanbe hor kursi deulekun beste bombazu londi bat. Aurre, alde menetik pasatu konitzen aurrea, da hango haitik haune, buka haitik ezaten zau haitik haune, onako lekutik alaberik endu, da arbolapen egon hilge. Aurro, txia, ostia, eta ama izaten, ama, buko lako haitik haune hilge dugu, enunde, ulitzarekutan, bale. Da gure, osaba haitien anai, jutzen horra, da, Gregorio egon izena horrek, eta Gregorio, Gregorio, da, hemenak, hemenak, kendizik honetzek atzekal, argiz ikusten ez joan handik, atzekalde partia da. Kendizik honetzek arrizioko eta urteko joa kanpoa. Arri bat zuken dut, handizik azpiki urte bat, zazpilio azpiki eskinati, kanpoa, da bizitzen urtitan. Diru hartzeko oso aldrebe zauen ara mesua. Ez zauken kombinazioik. Orduan, zuk pentsa etxauenen, ba zaukazun generoa, arrezo lan bai. Baina lehenengo, han karga bastua, etorri zazpietako ona kalera, autobusea jaso, gaztainak, zagarrak, segona. Eta gero mundraura Gasteizea joan behar zinen, hortara, saltzeko. Eta etzan baliatzen, oseak bidien galtzen denbora asko eta dirua, bai. Pago enbia zen plaza joti, autobusa, dena ordaindu behar ziren. Nik erosen nuen motorra. Erosen nuen motorra, eta bostero, lau urtero, nekola hor, motorra erosen nuen. Zer motor zen, gubetan zu? Bai, Montesa Impala. Impala? Bai, erosen nuen. Da, gara orduan betzen direk eta saldu nuen pagorei bat. Basoen nazen pagoek, eta etzu. Bai, pagu eta haitxak. Zaldur egon da, hundi gau gogoen dauket, hogeita sortzi mili pezeta zan motorroi. Da, hartu nituen, hota marren hartu nituen, bazoko... Baina piztie, kami zartzeko, neuk eskuzin ja, urte dut zeuen makineik. Neuk eskuzin ja, da gero ba, ama ezan dutzen, ba, motorra eta ama ezan dutzen, motorra bari kortxe bat ere zuzen zen, bai, kortxe eta dirua, da motorra ez zuen, impala. Eta hor ja, motorren etxia etortia etxia joan ditzen? Bai, bai, bai. Bire ez du bat egon, bertan joan etorten etzen. Zer, kaminua india guen da. Oin, urtik ebeko kurtzetik hona guen, bire ez du bat, eta baina etorten etzen, bai. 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 Ni, hau, kaminua inzala, ba, kaletik gure barrile, ba, zesakotzot, mesei bat urten eukela, ero, aproximamente, ulan izan, eh? Bai. Oingo moruen ez, baina bai. Baina betzat... Motorra eta kotxi eta ibiltzeko moruen. Dantzan etorre egiten zera aurrezku edantzen. Honek aurrezku egiten. Zerea, ez, horra atxaleta, eta abizoskune zera galkatiek, hueteko. Egitzen biziletetan, gau, ordu elizkoen. Ordu elizkoen biziletan. Ni inbal noen biziletan egiten. Biziletan, bat da zen. Hori menditxu zer da eta hori saltar bara. Jai hone, ba, joan inbiu. Ikusi inbiu abertzen da, antxe. Agorutze goi zela, mutilek. Bizikletia itxiko, bolta bat ditio. Zera, furor, kampo, fuboron zero itxeta bitzen hor duen, ipurua ero, zelan da? Eta izen hori. Ase itxeta bitzela eta ase ikusteko. Gero, hamar minutu barrez, ona, zelan, hemen, eh? Iku gara mesura konbiute. Hora, ase etorre ziren. Handizila, honi. Handizik ezautu ninduen da. Antago. Nik imaro ikusten nahien nik nahun besta ikusten. Da, ez euskun. Garo, gui ez euskun berroak betien, gu bazertian ahitzen, da... Baina nik, nizte zer nauken, akropoen bai, basoa. Guk hile betien, basoa bat eitzen. Da, han kuadrilli eguerdezen kuntau, eta abezok muteko apunak, abez, zentzuri, da ni beti imaro. I nondik, da simpatikunak, da imaro. Da, i sekur ikun berbaik. Ara ez txok berbait bitin da, hori bezan egin duen, aizte egin zatzen. I nondik ataten duen hori, ze sekule behitu ingin duen.
Ba, ni neutako simpatik gure, da sekulen behitu inbarek. Baina, junta bizten, anaia zuen nintzen, ni, Donisiaz, da, andan maizitan, bajonen, da, Donisiaz egiten zen, behorak, i dantzabat ingo jono, guk toik eutzen arkali. Ika, da, ingo jono dantza, bueno, da, ingauen, da zerzen, ni domekan eguenan atorre bihona. Da, noartin, beste getxoa pagure, neu, enamau dut total behaz, baina esan gurez bat zer, Bilua, ez du izten hauen, da, Bilua hon bihona. Zer, esan bina eguna, baina etorreko non, da, andar maizia goizien ez daizu. Ara xef hon non, da, nuken esperantza bai, etorri. Ba, zuzen, andar maizia nuen guztien duten, ningun etorri gaten. Ba, ka hugu eskitzen gehiago, xe urte inibilgitzen, gehiago eskitzen separo. Nisar gineak entzun dut efet, untzila neote zila, urrutiko saluen. Hula, alberja bat, da, han egote zela zorginek. Ibilte zela han, da, han garbitu terrastu daite zela, da, barra zesea han izte hula zorginok. Inola be, han, zoloko terrenoko jabiek, rosioie, ustu ero hartu intzila. Da, gero, berak, soluen lanketan ibilizanien, genaue soltau jandaixien, apur bat, eta buztere xeitzian, ahaztute. Ahaztute ez, ba, ganaue sueltota. Da, gero joan zanien lotzeko ganauok, buztere xe falta. Eta bere buztere xe eta ba, zorginek esan zela, zuke ematen ba, iasuneri horrazia, nik emango izu zuri buztarria. Hola, hori da, baina hemen afaztak horrekan ez, han urrutiko soluen. Guri abariek hemen hemen askok ez dakizena eakotzizkun. Nor da jangoikua. Hemen ondio gutxi ongoi hori izaten daunak. Nor da jangoikua izaterik izanlaikienik bikainena. Zeru lurraren egileta jabea. Onari beti-betiko zoriona. Da geiztoari beti-betiko zoritxarra emututzen jauna da jangoikua. Hori, hori gutxi dakitxe, honek gaztio bat bez.